Kaixo nei, ongi etorria gaurko saio honetara. Gaurkoan Megamix combo bat daukagu, Euskal Interneteko Euskal Komunitatea, Herri Mugimendua eta instituzioak euskarari eta, bueno, euskalgintzari buruz hitz egiten, nolabait. Así que hori, ea zemuz ateratzen den asuntua. Horretarako UEMako eta EH-ko Euskal Herrian Euskarazteko jende dago, eta bereekin pasatuko naiz orain, eta ea zemoz joan. Kaixo! Kaixo! Gaur, esan bezala, UEMako eta Euskal Herrian Euskarazteko jende dago, nahi balin bazue, bueno, Iraitz UEMako lehendakaria da, eta intza da kidea, nik ezakit kidea zean beste zerbait zean, baina nire kide bezala esan dute, ezakit kidea. Oso no. Bale, eta hori, nahi balin bat zuen burua aurkeztu, ezakit, nahi balin bat zerbait esan, baina... hola. Bueno, vale. Fenomeno, ni Iraiz naiz, Elgetarra, orain dela gutxi arte Elgetako alkate, 8 urtez, eta oraindik UEMako lehendakaria funtziotan, iraila bukaera urri hasi arte. Claro, hauteskundeak oraintzi izan dielako. Hori da, hori da. Vale. Eta ni baintza Gurtxaga, Getaiarra eta EH-ko batzordian jundan irailan hasitakoa. Beraz, hortxe, hasi berri. Ondo, ondo. A ber, hemen galdera batzuk prestatu ditut, gero jundaiteke hau pixka bat mutatzen. Ah, gauza bat esan nahi da lehengo txatean egon daiteken jendearentzako aztu zait lehen esatea. Titulan daude harridura ikurra gauza batzuk, gauza hoiekin, gauza hoi jarrita txatean, agertuko zaizkizue, pues, euskarazko, interneteko euskarazko edukia aurkitzeko ba, tresna batzuk, orduan, bueno, nahi ditunak erabili, pues, ordo be, libre dia. Bale, eta orduan, neri lehengo gauza ez, porque gertatu danean jungoea sartzen pixkanaka, baino lehengo gauza gertatzen zaitena da, ni naiz Lasarte harra. Eta Lasarte ez dago UEMan, niretzako, ez dut ezagutzen realitate hori zein dan. Orduan, zer da UEMa, zergatik sortzen da, ze helburu du, zertara dator UEMa? Vale, bueno, UEMa da udalerri euskaldunok sortutako mankomunitate bat. Ez du esan udalerri euskaldun guztiak mankomunitatearen kide direnik, baina bai, hartzen dugun kide guztiok udalerri euskalduna garela. Udako kide izateko behar dan baldintza da euskararen indizea edo ezagutza indizea 160-ko baino altuago izatea. Da hor kontuan edukitzen dira euskara dakitenak eta ie euskara dakitenen erdia. Hau da horrek esan nahi du, bat ezagutza aldetik arau soziala edo ezagutzen duke euskara da. Gero, soziolinguistikoki oso ezberdinak diren herria da ezkago, ez? Hernani bat, Bermeo bat edo Altzo bat. Bai, eremu geografikoari dagokionez, biztanleriai dagokionez eta hizkuntzari dagokionez ere, oso ezberdinak direnak. Eta, bueno, UEMa duela 30 urte sortu zen, hasierateko helburua gaur egun dugunaren nahiko ezberdina izan zen, ez? Garai hartan herri euskaldunak izanagatik, udalak gazteleraz funtzionatzen zuten, udal administrazio guztia gazteleraz egiten zen. Eta UEMaren lehenengotako erronka izan zen, udaletxeak eta udaletxeen jarduna euskaraz egin alizatea, ez da hortarako urratsak emate batean. Eta poliki-poliki, aurre urrats handiak eman izan dira, gaur egun udalerri euskaldun gehienetan eta bestelakotan ere, euskaraz ere funtzionatzen da, edo, bueno, maila ezberdan, baina, bueno, asko egindu aurra zentzu hortan administrazioak, baina ikusi duguna da, egin berean udalerriak bereziki euskaldunak eta arnazgune deitzen diegun horiek, gero eta gutxiago hitz egiten dutela euskaraz. Eta orduan, UEMaren apustu estrategikoa izan zen, udaletxeari begira egon bakarrik egon gabe, udalerriari begira ere jartzea. Eta udalerria euskalduntzeko tresna garatzea, eta bestetik aldarrikatu egitea ere, ze puntuaino den garrantzitsuak euskaraz bizi beharitze prozesua, euskara arnazgune edo euskara arau sozial diren inguru soziolinguistiko hauek. Superinteresgarria hori esatea interneten euskara sustatzeko ekimen batean, porque bai gertatu da azken urteotan euskararen presentziaren
puntu flako bat interneta izan dela. Bueno, internetak ekarritako guztiak sortu dula ere, ez? Aldaketa bat bastante kritikoa izango dela gure etorkizuneko erronka, ba, euskaraz, benetan euskaraz bizi nahi badago. Gero, aurkezteko bizeak, zer da Euskal Herrian euskaraz, eta berezitzen Euskal Herrian euskaraz asko entzun dugu, baina ez dakit nik jende guztiak dakin zehazki zer dan egiten duena, eta zein dia azken urtetako erronkak, zertan dabil Euskal Herrian euskaraz momentu honetan edo? Ba, Euskal Herrian euskaraz eragile euskaltzale bada, 45 urte ingo ditu, 1979an sortutakoa, beraz, ba, ibilbide luze badakan eragile bada. Bueno, helburu nagusi bezala, ba, Euskal Herria berreuskalduntzea, eta horretan eragiteko, ba, egitasmo desberdinak abian jartzea izan da urte hauetako guztietako helburua. Pandemia garaian barne prozesu bat abiatu gendun, bueno, gaur egun batzordian gaudenak ez ginun prozesu hori bizi, baina hor erabaki izan, ba, oinarri ideologikoa berrikustia, aurrera behirako lanildo batzuk finkatu zian, erronka batzuk, eta gero batez ere aldaketa nagusia izan zen antolaketa eredua aldatu deula. Lehen EHek herriko taldetan antolatzen zen, baina ikusi izan, ba, militantzia ereduak aldatu ziala, eta horri erantzun asmoz, ba, sare egitura bat moduko bat eman diogu. Orduan, dazkau nazio lan talde batzuk, eta beraz, ba, bakoitzak bera bizidan herrian, ez daka zertan EHko talde batian egon, baizik eta komunitateko kide da. Eta ba, gaur-gaurko, zadibes, hiru nazio lan talde dazkau, topaketak antolatzen da biltzanak, ze urriak 7 eta 8an Euskaltzale independentistok topaketak, bueno, antolatzen gabiltza, bilagunan izango janak, orduan dakau nazio lantalde bat horretan da biena, beste bat hezkuntza eta unitate didaktikoa, hezkuntza lantaldea eta unitate didaktikoa iten aidana, eta gero hirugarren bat, ba, barne, bueno, prozesu feminista bat barneko hautzak arrotzeko dinamika, ba, kese. Bai, hori da, hori da. Vale, vale, vale. Interesgarria, nik adibidez ez nekin ia ezer egiten zenuten ez da interesgarria horren inguruan jakitea. Pues, zuzen entzabeten nahi, pues beira, magia eta fantasia. Orduan, Iraitz, kontatu ze gertatu dan. Zer da Espainiako auzitegi konstituzionalak hartu duen erabakia? Bueno, auzitegi horrek hartu duen erabakia izan da 2016an EAERako egindako lege baten, hau da, udal legearen artikulu bat bertan bera ustea. Hain zuzen 6.2 artikulua. Boxek jarritako elegibete bat tarteko, ez? 6.2 artikulu hortan zehazten dena da udalek euskeraz barne dokumentazioa egiteko aukera izango dutela. Hain zuzen, ba, aktak, deialdiak, batzorretako dokumentazioak, bueno, era horretako dokumentazioa, ez? Azpimarratzekoa da, bueno, ba, bertan zehaztu egiten dela, barne funtzionamentuko dokumentazioa da, eta ez udalek herritarrekin izan beharreko bestelago komunikazio kanalak, ez? Aukera ematen du gainera, zinegotziren bat espaldin bada gai euskera zulertzeko, ba, elebiz funtzionatzeko, hau da hori salbuespen hori jasota dago 6.2 artikuluan, eta beraz, hau kulertzen dugu, ez dela inoren hizkuntza eskubiderik zapaltzen ez inundik inora. Osea, bastante gauza, bueno, ba, jendeak ze hizkuntza erabili behar duen, ez? Arautzearen ingurukoa, baina, osea, adibidez, herri euskaldun baten, Emako herriak dian bezala, ba, gazteleraren presentzia bermatu edo nahi duna, ez? Zein da zuen balorazioa erabaki honen aurrean? Bai, euskaldunen euskazena eta baita Emarena. Bueno, azkenean oldarraldi bat badagola argi ikustea, euskaran kontrako jarrerak, gaineraz, badirudi giro honetan, ba,
sortu dela olako giro bat, non errazagoa dan, edo erosotasun batetik, ba, erasoiek datozela bat abestian atzetik, eta hau dela, ba, beste eraso bat, datorona kate batian bat abestian atzetik, eta kasu honetan gainez larria, ze azkenien ba, sartzen da konstituzionala ba, epaile bat modura, ba, hori bertan bera guzten. Ba, guk horrek ikusten duguna da, euskara bultzatzeaz, da euskararen inguruko politikaz da sarri hitz egiten dela, baina hitz egiten dela bigarren mailako hizkuntza da bezala, ez? Eta mota hontako erabakik hori agerian uzten dutela. Dena gaude euskara bultzatzeko, defendatzeko prest, beti ere molestatzen ez baldin badu, ez? Eta beti ere gazteleraren adorno edo makulu baldin badu. Hori garbi ikusten da instituzioetan, ez? Ezin da euskara hutsean dokumentu bat egin, baina gaztelera hutsean bai. Ez? Epai hori ateratzeko orduan, auzitegi konstituzionalean, izate zuten hizkuntzen arteko oreka apurtu egiten duelako, gelditzen dela bertan bera 6.2 artikulua. Ez? Eta garbi dagona da, bueno, orekarik ez dagoela. Abia puntua hori dela, ez dagoela orekarik. Orduan, orekarik baldin balego, ni ere igual ados egon inteke alako bai ez tapenekin, baina ez dago, abia puntua hori da. Azkenean, oreka deitzen dutena beti da euskararen kaltetan, ez? Euskarak espazioa konkistatzen baitu, oreka da espazioetatikan kentzea. Baina gaztelerak espazio guztiak ditun bitartean, dena ondo, inorrek ez du oreka arazorik, ez? Bai, hor argi dago, euskerakiko edozein aurrera pauso ematean garaian, hor ja oztopuek sortzei ala, batzui askura sortzei ola horrek, eta horren aurrean, ba era batetik modu batera edo bestera, ba datozela ba, aurkako jarrerak. Bai, eta Espainia eta Frantziarako, hori Frantziarentzako garbi dagoena, oreka perfektu hori dela, ez? Folklorea eta diglosia. Bai, oso nabarmenki. Eta ez Espainia eta Frantziarentzako bakarrik zoritxarrez. Esango nukenik. Baina, bueno, hori nik esan dut, nire hitzak dira. Lehen esan dezu intza, oldarraldi baten parte da lau. Baina, bueno, askotan gertatzen da gaur egungo jendartean, ez? Gauzak oso isolatuki hartzen diala. Gauzak ez dagoela irakurketa bateraturik. Oldarraldi esaten dezunean, ze gauzari egiten diozu erreferentzia, ze adibide jarditzak ezu oldarraldi hau simboliza dezaketenak, honetaz aparte. Oldarraldia dator, Uliazpikin gertatu zan bezala, Iruneko udaltzainekin gertatu zan bezala, oza datoz gauza bat, bueno, eraso bat, beste baten atzetik. Eta danak dira, helburu berdinakin euskara normalizazio prozesua oztopatzia, eta hori mugatzia oldarraldia judiziala izateaz gain, baita da mediatikoa, ze Davidiak ere ba, alde batea edo beste egiten dute, eta gehienetan badakigu zein aldeta. Eta beraz, ba hori, oldarraldia da zentzu zabal horretan, eraso asko daolako, eremu desberdinetatik, euskaran kontra. Bai. Gainera, esango nuke, ni ari naiz perzibitzen behintzat, agian adoz zaudete agian ez, ba gola nola baiteko konsenso batera iritsi ginela, edo iruditzen zitzaela iritsi ginela, euskara bultzatzearena, espazio batzutan bermatzearena, eta orain zalantzan jartzen ari diala, osea, konsenso hori ezotean hausten ari, eta ezotean jende bat esplizituki, euskara espazio batzutatik kenduarazten edo. Bai, nik esango nuke, hori ez, erantzi orokor horren partetako bat hori dala ere, bai, ez, euskaldunok euskeraz bizitzen zehatzen garenok, garbi, nabarmen ikusten dugu egunerokoan, zenbat gauza ezin dezakegun euskeraz egin, edo zenbat oztopo daukagun euskeraz egin alizateko, ez? Ez bagarrik administrazioan, baizik eta kultura esparroko edozein kontsumo mailatan edo edozein denda, taberna edo abarretan gaudenean, ez?
eta erantzi hori ainda handia eta ainda ez dakit zabala eta zakarra neurri baten ez dakiten azer puntu baino euskaldunok ere ez opte garenari espazio horiek usten eta lotxatzen, ez? Gure aitona moni intuten genien historia hori, ez? Euskera utzi eta pixka lotxatu eta espazio horiek usten ari garen espazio horiek beste batzuk betetzen ez ote diren ari, ez? Eta neurri baten ez dakit izan daitekin ere Europa mailan da mundu mailan ikusten ari garen ultraeskuinaren gorakada horrek ere ba igual zer ikusiren bat izan dezake, ez? Orain arte pentsa ezina ziren diskurtsoak ere ba gurean entzuten hasi garelako, ez? Eta ustez, ba, bueno, ez eskerreko edo ulerkorrago izan beharko liraken sektoretatik ere, ba, diskurtso hori erosten eta normalizatzen ari garela uste dut. Men zaudeten askok jakingo duzue, ba, gehien bat ikusentzunezkoetan euskara sustatzeko ekimenetan eta nabil, eta horra adibidez oso argi ikusten deten gauza bada Netflixek usteet esantzula bai bikoiztuko ditu gauzak baina umentzako bakarrik porque euskara da umentzako eta helduentzako ez da euskara, osea euskara da umentzako ba pizkat folklorizazioaren ildotik, ez? Umeek euskara eduki dezatela baina heldu bat ez dadila euskaraz, osea heldu batek euskaraz bizitzerik duen edo ez, ba ez digu horren beste ardura, ez? Eta horrelako joerak niari naiz ikusten bastante deskaratuki, nola, ustezko jatortasun baten aitzakian edo ustezko jatortasun baten kontura aridian sartzen oso diskurso arriskutsuak. Eta, bueno, hori. Gero hemen neukan, oldarraldiak etorkizunera begira, gehiagora joko duela uste duzue, oldarraldia azten ari da, jisten ari da, erantzuten ari gea. Erantzuten zaila, ez dakit. Oldarraldi judizialaz ari garelarik, nik garbi daukat euskera babesteko, zabaltzeko, indartzeko egiten dan edozein ekimenek, edozein legek, edozein aurrerapenek erantzun judiziala izango duela. Hau da, hau orain gertatu da, baina orain dela 10 urte berdin ibili ginen, aktak euskeraz bidaltzaren kontuarekin, edo udaletxeko balkoian baldera jartzaren kontuarekin, edo ez. Azkenean, politikaren bidez lortzen esten hori, epaitegien bidez lortzeko joera handia da orduan. Bai. Bueno, ez dakit zer izan daiteken urrengoa, baina nik uste dut hori esandakoa euskararen arloan ematen den urrats sendo bakoitzak erantzuna izango duela, ez? Eta erantzun hori badakigu gainera zein izango den. Horregatik guk umati beti aldarrikatzen duguna da badakigu, ez? Gaur egungo marko juridiko hontan egiten diren legeak ba beti estatuen nahiaren menpe egongo direla, baina hala ere ba, lege batzuk bestelako marko juridiko batzuk eduki bitartea mentzat lege batzuk behar ditugula horrelakoak ez gertatzeko, ez? Eta legea gainera ba alik eta lerrun altuenekoak esan nahi dut edozein momentutan ez elegite bat jarri eta atzera botatzeko bezalako. Hor baita ere, momentu laburra behira nik uste giltzarria izango dela datozen hauteskundiak ere bai. Hor ze gertatzen dan, ba, ikusteko aurrea behira ze bide hartuko un, ba, joera honek. Bai, bai. Osa, gerta diteke arrisku argian egotea. Euskararen presentzia. Bai, bastante garaik ezkagarian bizigea gira esan. Esperantza sustatu behar da, eta esperantza bultutu behar da, eta esperantza zabaldu behar da, baina bai, garaik ezkagarria. Hemen, gero, bueno, galdetzen nun beste, o sea, neukan beste galdera bat zan, zer egin daiteke norren aurrean, pixka bat erantzun da, baina nik ustet agian egoerak eskatzen dula baitare, nola baiteko, ez dakite agian ez, baina agian nola baiteko adostasunak topatzea eta saiatzea eraikitzen horrelako euskal jendartearen osea minimo batzuk onartze eta blindatzea euskal jendarteak ez duna atzeraka juterik utziko, ez?
Bai, hor egon dituzke plano desberdinak, eh? Bata plano instituzionalean edo legalean edo, oin arte aipatu dugun guzti hau zer egin daiteken. Beste plano bat izan daiteke bai, euskalduntza alfabetatzean, euskararen erabilera sustatzean eman beharreko urratsak, oda euskalgintza orokorra eman beharreko urratsak, eta gero hor bai nik uste garrantzitsua da bai, eta lehen aipatu dutenan aritik, ez, igual gureak izan dien espazio batzuk galdu edo euskaraz bizitzearen inguruko lotxa bezalako hori, nik uste dut arrokeriari gabe, ez gara herri aukeratua, ez gara bereziak, gure hizkuntza ez da besteak baino ez gehiago ez gutxiago, baina nik uste dut bai falta segula arrotasun puntu hori, ez? Euskaraz bizitzearen arrotasun hori eta militantzia sensazio hori, ez? Nik uste dut horrek asko eragingo lukela aipatu duzun zera hortan, ez? Marra gorria markatu eta hemendik atzera joango ez garelako hori, ez? Arresi bat jartzeko edo. Da nik uste dut hor lan egite importante izango litzakela. Baita, agian zapalkuntza honek balio dezake hori indarrak batzeko eta aktibatzeko herritarrak. Nik uste alde horretatik ere badakaula aprobetxatzia txar honei, ba bere honen ateaz. Bai, o sea, zerbait galtzera zoazenean, edo ikusten dezunean, garrantzitsuan zerbait galtzera zoazenean, batzutan aktibatzen zea ordura arte aktibatu ez izan arren, bai. Hori gehiago. Eta gero, nik hori beste kontua da bai, hau sarra ipatu izan dugu, euskarak espazio bat ere ez daukala usteko. Osa, bakoitza bere gustotik, bere afiziotik, euskara denean egon behar dela. Den denean. Eta hau bezalako espazioa nik uste hortarako oso garrantzitsua dela. Ez? Nor beretik aportazio egin, euskaraz ere egin ditekela frogatu, ez? Bosten urte eta gero, oraindik ere, frogatu behar da euskaraz idatz daitekeela, ba, gai berri hauetan, ba, berdin egin behar dugu azkenean, ez? Espazio guzti hauek irabazi, euskaraz ere egin daitekeela frogatu, eta beste hizkuntzen parekoa gala, ba erakutsi. Bai. Gainera, konkretuki hemen nire speech motza. Sare sozialetan gertatzen den gauza bat oso ohikoa dena da. Ikustea, ezakit, Tolosako bat eta Azpeitiko bat elkarren artean gazteleraz. Ez epaitu gabe, Tolosakoa eta Azpeitikoa, baino elkarren artean gazteleraz ulertzen dalako sare sozialetako hizkuntza gaztelera dela. Porque dago sinesmen hori, bai, eske horrela jende gehiagoren gana iritsiko zea. Ez zaituzte 5.000 milioi pertsonak ikusiko, ez kezkatu. Ez iritsiko, orduan, irutzen zait, badala espazio bat superinteresgarria, legitimatzeko, potentziatzeko, eta emateko, irekitzeko ateak euskarari. Eta, bueno, badago jendea horretan. Egia esan, badago jendea horretan, baino dauka ikusgarritasun gutxi. Asi que niretzako aukera hau da oso interesgarria, juntatzen dalako lehen esan bezala, herri mugimendua, arlo instituzionala, eta sareko, bueno, euskara sustatzeko mugimendua edo, ba, elkarrekin gauzak egiten, ez? Da, iruditzen zait, horrelako aliantzak eta horrelako gauzak garrantzitsuak diala, etorkizunera begira, pues, pentsatzeko bere osotasunean, ez? Euskara non sustatu eta ze egoeraren bueno, eukitzeko analisi zehatzagoa. Vale, hemen gero neukan galdera polemikoa, bueno, polemikoa. Galdera, ezan polemikoa, baino. Eta zan, azkenean lehen pixka aterantzun da, baino nahi balin bada sakondu horretan. Azkenean, erabaki hauek hartzen dituztenak, mugatzen dutenak, ez dutela zertan beti, Euskal Herritik kanpokoak izan, baino ez daukagula euskaldunok gaitasunik blokeatzeko, ez hori? Osea, azkenean, azken erabaki hartuko dutela beti Euskal Herritik kanpoko erakunde, epaile, eta barrek, ez? Eta hori, nahi balin bazte komentatu horren inguruan zerbait? Bai, hori erabat horrela da, euneko da horrela, eh? Azkenean, bueno, marko juridiko propioa teuki gabe, estatu bat teuki gabe, beti bestelako interferentzi hori eukiko dugulako, ez? Aipatzen genuen, legeak beharrezkoa dira, alik eta lerren altueneko legeak behar ditugu euskera babesteko, baina ere estaturik ez dauko egun artean, beste estatu bateko edo besteko konstituzioaren muga, hortxe izango dugu, hori garbi dago.
eta berdintasunaren printzipio horren arabera, euskaren alde ematen den edozein urrats atzera botatzeko aukera biko du estatuak, ez? Orduan, nik hor garbi ikusten dutena euskera komodo, ez? Beraientzago komodoa momentu hortan, diglosia zalantza jartzen ez dana, folklorera mugatzen dana, eta inori trabarik egiten ez diona, ba ez dago arazorik. Hori gainditzen dugun momentuan, edo gainditzen zehatzen garen momentuan, ba, estatuaren mekanismo guztiak aktibatuko dira, hori horrela izan ez da dira. Hori da, bai Frantziar eta bai Espainiar konstituzioan oinarriak argi daude, eta iraitzek esan duen bezala. Aurrera pausoak neurtuta eta gutxi izango dira. Honen aurrean, ez dakite, galdera da. Honen aurrean, jake estatu bat dagon, bi estatu dauden, gure gainetik erabakiak hartzen beste hizkuntza gutxituetako komunitatekin aliantzak egitea planteatzen da, ez da planteatzen, hori nola bizitzen duzu. Adibidez, beste esparru batzutan aliantzak planteatzen dira, baina nik ezakit esparru honetan bakoitza berera di joan, edo elkarren artean badon elkarlana, edo ezakit azkenean. Nik uste eta aliantza horiek ezinbesteko adela, ez? Batetik, banaka-banaka aldarrikapenak egin gabe elkartuta egite askoz erresagoa edo jartu nondiago daukalako, eta gero bizetik aipatu duguna, eskean parian dako una mekanismo oso ondia da, estatuaren mekanismo hori oso mekanismo ondia da, ez? Eta kontuan eukio duguna da, epailietaz hitz egiten ari gara, ez? Eta epailek hemen egiten den hizkuntza politikaren inguruan, ba, azken erabakia Madrilen konstituzioa hartuko delako hori komentatu dugu, baina bestetik garbi eukio dugu Espainiako estatuak egunero hizkuntza politika egiten duela ere. Eta hortan ere eragiten saiatu behar garen, ez? Bai euskeratik eta bai beste hizkuntza guztietatik ere, eta nik uste dut hor badaukogula aletxoa jartzeko aukera, ez? Netflixen adibidea zen kasuetako bat, baina bueno, ez? Hizkuntza egiten den edozein esparru ezinbestekoa dira borrokatzeko eta hau ere bai. Eta uste baino gehiago dira hizkuntza egiten den esparruak. Guztiak. Bai. Bai, hor gainera, hizkuntza gutxitu, beste hizkuntza gutxituekin bakarrik ez, bueno, guk uste du baita ere garrantzitsua dela bestelako mugimenduakin aliantzak sortzea, zapalkuntza desberdinak jasaten dituen eragileekin, ze azkenian ba, sistema beak zapaltze baitu, eta hor indarrak bateratzea, eta ba, mugimendu batzutan baliogarria izan daitekena, segurunik bestetan ere bada, eta pixkat guk aurrera behira ere hortan lantzia bada helburua. Bai. Quiero daukat ez da gizartu beren general baten ez. Orduan aurrengo galdera eingoet eta gauza da mobilizazioak deitu dira sententzia honen arira, batzuk gertu, batzuk urrutixeago, nahi balin badezue horren inguruan hitz egin? Denboraz, ari zara? Bai, osea, ulertu daukanagatik ostegunean mobilizazioa ditua, eta gero, beste bat, azaroan, okertu nago, eta hor dan, hori nahi balin badezue. Bai, ostegunean Bilbon agerraldia dago deituta, amaiketan, gaizke esan abil, hori, udal autetxeak, udal ordezkariak, euskalgintzako eragile desberdinetako ordezkariak deituta daudena, eta gero ja bestia da ja manifestazio bat azaroak laua ibeira ba euskaran aurkako aipatu duen oldarraldi guzti honen aurre egiteko edo bueno horrekiko desadostasun hori kalea ateatzeko. Bai, gero uste gaurretare izan diala, ez? Iraitz herri, bai, bueno, Zarautzen eta antzen duten beste ematen hiru herritan edo gaur egondia deituta elkarretartzeak. Claro, porque herri batzu dizutzenean eragiten die eta orduan pentsatzen dut hortikan joango dela, ez? Gaurkoena edo? Bai eta ez, ez dakit, ze adibidez hor Arrasate basantartean, eta Arrasatek euskararen protokolo bat deuko hartuta, eta protokoloren bitartez
euskararen kontrako eraso bat izan dela, eta bueno, horri aurre egiteko izan da, ez nik ez tot ezagutzen zehazki arrastak udaletxearen funtzionamentua, baina bueno, ez da udalerri euskaldu da berez. Vale. Interesgarria... Bai, klar. Interesgarria hori, porque azkenean askotan bueno, elkar, o sea, mobilizatzea bera bada, ez, pizgarri bat izan daiteke etorkizunean ekiteko. Bai, bale, neri galderak bukatu zaizkit, zuek badago zerbait komentatu nahi zenutena eta ez dizuetan hau ze komentatzen? Edo ezakit. Badago zerbait komentatu nahiko zenuketena? Bueno, nik ustot gai honi buruz luzaro egon gitezkela berriketan, ez? Baina ez dakit, ba, nik gai honen inguruen zateko neuzkan nagusiak edo, ba, pixkat esan da gertitzen dira. Oin, hilebet inguru zain egon beharko gara sententzia irakurtzeko, ze, bueno, momentuan dakogun informazio bakarra hori da, ez? Ba, prentsa ohar bat edo kalatu duten prentsa ohar hortaz zuta dagoena, ez dugu sententziarik ez dugu hori irakurri, eta aipatzea bai, ba, bueno, guk gure bidetik jarretuko dugula, ez? Oin arte funtzionatu dugun bezala funtzionatzen jarretuko dugula, aterki, legearen aterki txiki hori faltan somatuko dugula, EAEK udalerrietan, baina, bueno, UEMak orain arte funtzionatu, UEMako herriek bintzat, orain arte funtzionatu duten bezala, funtzionatzen jarraitzeko, ba, kompromisoa badaukatela, ez da, poliki, orain arte egin dugun bezala, ba, bideak urratzen, eta aurrera egiten jarraituko dugula. Bai, eta gure aldetik, bueno, herri mugimendu bat izanik baita ere, ba, animatu herritarrak parte hartzea ekimen desberdinetan, mobilizazio desberdinetan, ba oso garrantzitsua delako instituzioei presio gehiago iteko eta desadostasun hori adierazteko, parte hartzea hoietan bai, ba osteguneko kasu honetan gertu dakaula, eta azaroan lauian de bai. Bai, bale, ba nire aldetik eskerrik asko parte hartzeagatik, egia esan. Saiatuko gea, mendik aurrera geroz eta gehiagotan horrelako gauzak egiten, niri interesatzen zait bereziki planteatzea norbait lehengo aldiz hartu da interesatzei planteatzea espazio hau edo Twitch edo bestelakoak erantzun espazio bat bezala, hau da ez bakarrik erantzun espazio bezala, baina zerbait gertatzen denean gure ahotsa eduki alizateko edo gure ahotsa zabaltzeko eta gure planteamenduak zabaltzeko espazio bezala, eta bueno, horretan jarraituko dugu. Instituzioetan euskaraz, herri mugimenduan euskaraz sustatzen eta sareetan euskaraz sortzen. Ez dago besterik. Eskerrik asko. Hori da. Eskerrik asko zuei eta benetan halako espazioak sortzen jarraitzea nik uste ezinbesteko gala segi hortan. Ondo izan. Eskerrik asko. Berdin, jurra martea.